garai hartan gizakiak eta animaliak osatu gabe zeuden. Ez zuten behar adina hanka. Denak zebiltzan erren, kliklo, kliklo, kliklo. Eta erren ez zebilena, narras, ras, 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 ras. Gogaikarria benetan. Horregatik, erabat naskatzen zirenean, azokara joaten ziren, eskolopendrari hankak erostera. Hanka bakarra behar zuenak, bakarra. Eta bi behar zituenak, bi. Eskolopendrak neurri, kolore eta mota guztietako hankak zituen aukeran. Erpe zorrotz dunak, zein apatx boro bildunak. Bilduma ederra, bai. Merke, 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 hankak ditut merke, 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 hankak ditut merke. Oiukatzen zuen. Aizu, non lortzen dituzu hankak? Galdetzen zion jendeak, baina eskolopendrak ondo gordetzen zuen bere sekretua. Itxaso sakonean, esango zuen behin. Zeru urrunean, botako zuen urrengoan. Gezurra. Soro izkutu batean landatu eta hazten zituen antza. Urte ederrak hartu zituen, hanka asko saldu eta aberastu egin zen. Baina, halako batean, inork ez zuen hanka premiarik izan. Gizakiek eta animaliek bazuten ordurako behar adina hanka. Eskolopendrak lasterka ikusten zituen txakurrak. Zaldiak troskan. Ateak tipik-tapa baldarrean, baina inorrezen haren dendara sartzen. Oso azarre zegoen. Ibili, ibili. Egunen batean izango duzue nire premia. Baina orduan alferrik izango da. Hanka guztiat neuretzat gordeko ditut. Esan eta egin. Eskolopendrak ez zuen hanka bakar bat ere gehiago saldu. Eta saldu gabe geratu zitzaizkion guztiak berak darabiltza. Bai, begira jozue hurbiletik eta ikusiko duzue nola dabilen. Bueno, gaur egun eskolopendrari ehunzangoa deitzen diogu. Garai batean 4 hankako animalia zen, eta oso aberatsa. Gaur aldiz 100 ditu, baina ezin du arrokeria handirik jo. 100. Zelan egiten du estropozurik ez egiteko? Nik 2 baino ez dauzkat, eta batzutan...